Bueno, arratsaldeon, mila esker etortzeagatik. Oso polita da beti zientziarekiko interesa duen jende berria ezagutzea, eta bueno, ona etorri zaretenok, zientziarekiko interes bat daukazuelako da, edo ihintza ezagutzen duzutelako eta maitatzen duzutelako izan daiteke ere bai. Niretzako plazera handia da gaur ihintza aurkeztea, hitz batzuk beraren trajektoriaren inguruan. Ihintza ziburukoa da, Maulekoa. Bordelen psikologia ikasi zuen eta gero master bat egin zuen neuropsikologian. Eta geroago BCBL-en doktorautza ikasle bezala hasi zen lanean. Eta gaur egun neurozientzia kognitiboetan egiten du lan, konkretuki neurozientzia konputazionaletan, baina ihintzak hizkuntzaren inguruan interesa handia dauka, eta gaur horren inguruan hitz egingo digu. Hasi baino lehen, komentatu nahi dizuet, bere hitzaldia eta gero, solasaldi txikitxo bat edukiko dugula beratani hemen, eta gero zuek galderak egiteko aukera edukiko duzutela. Hori da dana, ihintza, eszenatokia zurea da, mila esker, eta gero arte. Beraz, gabon deneri eta mila esker etortzeagatik. Nik gaur aipatuko dautzuet hizkuntza, garuna eta elebitasunaren arteko lotura. Lehenik esplikatuko dut pixkat garuna nola antolatua den, justu inkasean, ez bali madakizue. Esplikatuko dut ondotik historikoki nola pentsatu dugun garuna eta nola ikertu dugun, eta hau bereziki hizkuntzaren inguruan. Eta ondotik esplikatuko dut elebitasunak ze eragin duen garunean, eta bereziki garatzen den denboran bizi osoan. Hau garuna da, dakizuen bezala, eta bi elementuz osatua dela erraiten aldugu. Lehen elementua materia grisa da edo neuronak, horiek dira informazio guneak, eta ondotik materia xuria dugu eta horiek dira aksonak edo neuronen arteko konexioak. Informazio bideak direla erraiten aldugu. Hau da neurona bat, erdian ikusten duzue hemen informazio gunea dela, eta hemen gauza urdin hori da materia xuria, hau da neuronaren konexioa, aksona. Eta hainitz badirenean, burumoinean, halako itxura badu orokorki bai. Hau neuroirudi teknika berezi batekin egina izan da eta koloreztatzen ditu materia xuriak. Ikusten duzuen bezala, badugu sekulako kopuru bat burumoinean. Hala deitzen ditugu materia xuri eta grisa, zeren eta neuroirudi teknika berezi batzuekin hala agertzen direlako. Hemen ikusten alduzue burumoina pixkat hemendik moztua balitz bezala, eta ikusten duzuen bezala, burumoinaren kanpo aldean edo inguruan da materia gris guzia, beraz neuronak dira burumoinaren kanpo aldean, eta barnean materia xuria dugu, beraz konexioak ditugu. Baina gauza guzti horiek ikusi ditugu neuroirudi teknikekin. Aitzin beste teoria batzu ziren burumoinaren ulertzeko eta pentsatzeko, eta halako teoria bat aipatuko dizuet, seguraski erakusketan ikusi duzuena da frenologia. Hau, 19. mende hasieran erabiltzen zen bereziki, eta erraiten zen buruaren formak informazioak emaiten zituela gaitasun kognitiboeri buruz eta pertsonalitateari buruz. Eta argazki horren arabera, gure hizkuntzarako gaitasun guziak begi azpian atxemaiten ziren. Badakigu gaur egun hau ez dela bat ere egia, baina teoria horrek bazuen gauza biziki interesgarri bat, eta zen lotzea burumoineko gune bat funtzio kognitibo berezi bati. Eta hau, ideia hori, atxiki dugu mende batez, frenologia aldera utzi badugu ere. Eta ideia hori bereziki garatu dugu afasiologiarekin. Afasiologia da afasiaren ikerketa, eta afasia hizkuntz nahasmen bat da, nun pazienteak zailtasunak dituen hizkuntzaren ulertzeko edo emaiteko. Mota ezberdinak badira, baina nik aipatuko dizuet bereziki Brokaren afasia, edo lehenik deskribatua izan zen afasia. Broka ikerleak ikusi zuen paziente bat, tan pazientea deituko zuena, eta zendu zenean, hemen ikusten duzue burumoina, ikusi zuen bazela animaleko xilo bat bezala, animaleko kalte bat. Eta beraz, suposatu zuen, gune hau beharrezkoa zela hizkuntzaren funtzio berezi batentzat. Tan pazientea zergatik tan deitzen zen, ulertuko duzue bideoarekin normalki. Hau, broka afasia duen beste paziente baten bideoa da.
Inglesez da, baina ulertuko duzue. Dena. Segur. And tell me, why is it that you're moving, actually? Tunnel, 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 tunnel. Tunnel, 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 tunnel. Tunnel, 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 tunnel. Tunnel, tunnel, tunnel. Beraz, hau tono pazientea da, tan pazientea zen bezala, tan pazienteak tan baizik ez zuen erraiten ahal, tono. Eta beraz, Brokak bere burumuina ikertu zuenean, suposatu zuen gune hau beharrezkoa zela hizkuntzaren emaiteko, hizkuntzaren ekoizteko. Urte batzu berantago, Wernicek beste afasia mota bat atseman zuen, beste kalte batekin gune hortan, deituko zuena gero Werniceren gunea. Nun pazienteak zailtasunak zituen hizkuntzaren ulertzeko eta mintzo zenean zentzugabeko mintzaira bat emaiten zuen. Hitzak ongi erraiten zituen, baina bere esaldiak ez zuten zentzurik. Eta bi aurkikuntza horiei esker, hizkuntzaren modelo klasikoa sortu dute garaian, nun haien arabera hizkuntzaren prozesu guztiak hemen atsemaiten ziren. Alde batetik hizkuntzaren ulermena baginuen hemen, informazioak transmitituak ziren Brokaren gunera, eta hemen hori esker hizkuntza ekoizten ahal zen. Modelo hau atxiki dugu mende batez, eta biziki erabilgarria izan da pazienteen tratatzeko eta guzti. Baina, mende hortan, ukan ditugu aitzinamendu teknologiko biziki handiak, eta hau hartu gira neuroirudiko teknikekin, modelo hau behar bat etzela hain zuzena, eta pixkat komplikatuagoa zela. Orain, hizkuntza ez dugu gehiago ola ikusten, baizik eta ola. Funtzio kognitibo guziak sareetan partekatzen direla badakigu, eta horrela pentsatzen dugu burumuina orain. Hala ere, aipatzen aldugu burumuina beste manera batez zatitzen dela ere lobulutan, horiek dira ezberdintasun anatomikoekin. Egia da beti funtzio kognitibo guztiak sareetan partekatzen direla. Gauza bakarra da batzutan lobulu batzuk gehiago erabiltzen ditugula funtzio berezi batzuentzat, beste batzuentzat baino. Baina funtzio guztietan parte hartzen dute. Biziki importanta da. Beraz, hemen badugu lobulu temporala, ikusi dugun bezala biziki importanta dena hizkuntzaren entzuteko eta orokorki soinu guztian entzuteko, eta ezberdintasuna egiteko soinu natural bat eta hizkuntzaren edo gizaki baten soinuarekin adibidez. Hemen dugu lobulu oksipitala, beraz gibelean, eta da begiradarentzat, soarentzat, orokorki gauzen ikusteko. Lobulu parietala erabiltzen dugu batez ere gorputzeko akzio eta sentsazioan barneratzeko. Beraz, hortan dugu adibidez unkimena, temperaturaren senditzea eta guzti. Baita ere espazioan nun giren jakitea, toki hau erabiltzen dugu batez ere. Eta azkenik badugu lobulu frontala, ikusi dugun bezala erabiltzen dena hizkuntzaren ekoizteko, baita ere goi mailako funtzioentzat. Goi mailako funtzio horiek dira egunero erabiltzen ditugunak edozein aktivitateren egiteko. Adibidez, besta batean bali mazarete eta pertsona batekin mintzo bat zirezte. Saiatuko zirezte pertsona horrek erraiten duena entzutea, eta beraz beste soinu guziak piskat ezabatuko dituzue edo blokatuko dituzue. Hau egiten duzuenean, funtzio eksekutiboak edo funtzio bete arazleak erabiltzen dituzue. Auto bat gidatzerakoan berre gauza da. Errezeta bat segitzerakoan berre gauza da. Gauza guzi horiek, gauza normal guzi horiek egiteko behar dugu lobulu frontal hori. Asmatzen duzuen bezala, burumuinarekin ez gira hola sortzen burumuin osoarekin garatua eta guzti. Bizi osoan garatzen den organo bat da, eta bizi osoan aldatzen dena. Hemen ikusten alduzue materia xuria eta materia grisaren aldaketak zein diren bizian zehar. Beraz, materia xuria berriz dira konexioan neuronen artean, eta materia grisa dira neuronak. Beraz, gorriz den marra hemen da sortzea, eta ondoti dira 6 hilabete, urte bat, 6 urte, 12 urte, 25 urte, 40 urte, eta bar, 100 urte arte. Ikusten duzuen bezala, neuronak emendatzen dira, beraz, materia grisa emendatzen da 6 urte ukan arte. 6 urtetan dugu lortzen neuronak kopuru maksimala. Horrek egan nahi du,
neurona, garai hortan ditugula gauzak gehiago barneratzen. Ukanen ditugu estimulu guziak, pixkat sartuko ditugu barnera, eta denaz horretuko gira, ein batean. Horregatik erraiten dugu usu, hobe dela hizkuntza baten ikastea gazte girenean, zela simpleki ikasteko gaitasun handiagoa dugu, ez baitugu besterik buruan. Beraz, tokia bada hizkuntzentzat, simpleki, simplifikatzeko pixkat. Baina, importanta da horreitzea edo ikustea, konexioak emendatzen direla 25 urte ukan arte. Horrek eran nahi du, burumuinak segitzen duela garatzen 25 urte arte. Eta lehenago aipatzen duen lobulu frontala hori, biziki importanta dena eguneroko akzioentzat eta aktivitateentzat, hau 25 urtetan garatzen da. Eta haut badakigularik, piskat zentzua egiten du pentsatzea adolescenteek, ez dutela sekulan gerorako gauzak plangintzatzen, ez dutela, beti nahi dutela segidan plazera eramanen duten gauzak egin nahi dituztela, ez dutela sekulan plangintzatzen. Hori normala da, buruan atxikitzen dugunean, haien buru muina ez dela oraindik prest horren egiteko. Plangintzatzerako edo geroko ondorioen ongi barneratzeko behar da lobulu frontala. Eta lobulu frontala ez da oraindik garatua adin hortan. Hala ere, adin hortan, konexioen emendatzearekin ere, zentzua egiten du erraitea eta diakiteak gaztek hainitz ikasten dutela eta behiz ere hizkuntzan aldetik erretxago dela hizkuntza baten ikastea gara jartan berantago baino. Eta 25 urtetik goiti, biak, materia grisa eta materia suria, apaltzen balin badira ere, kopurua apaltzen balin bada ere, ez du erran nahi ikasteko gaitasuna galtzen dugula. Eta beharrik. Bestela, bizializateke bat ere biziki goxoa, 25 urtetik goiti. Hau, zahartze prozesu normala da, ez ditut aipatzen eritasun neurodegeneratiboak edo ezer. Baina dut errepikatu, hor, ikasketa prozesua txikitzen dugula. Eta beharrik, zeren eta gure burumuina aldatzen belin bada zahartze prozesu biologiko batengatik, aldatzen da ere ikasketa prozesuarekin. Ikerlari hainitzek hori ikertu dute, urta hainitzez eta ariketa edo ikerketa desberdin hainitzekin, eta hartu dira edo zein aktivitate eginik gure burumuina aldatuko dela. Ez musika tresna bat jotzerakoan, kirola egiterakoan, ikasterakoan, bideo jokoak egiterakoan, aktivitate guziek badute eragina burumuinean. Eta hau egia da denbora luze batean egiten badugu aktivitatea, baita denbora laburrean egiten balin badugu ere. Adibidez, ikerketa bat egin zuten zirkoko arteak erakutsiz jende batzuek. Beraz, burumuina ikertu zuten aitzin eta ondotik 6 hasteko uste dut entrenamendua ukan zuten eta ondotik burumuinaren argazki bat behiz hartuz, ohartu ziren estrukturan aldaketak izan zirela. Materia grisan eta materia surian aldaketak izan zirela. Beraz, biziki importanta da ikustea eta ohartzea egunero egiten ditugun gauzek aldatzen dituztela. Eta egunero egiten ditugun gauzak indartzen dituztenez gure burumuineko konexioak, gure neuronen arteko konexioak, ohartu behar gira ere hola dugula hobeki ikasten, eta beraz gauza bat ez dugularik behiz egiten, erregularki, ez badugu errepikatzen, ezabatuko da. Buruminak ezin du buruan atxiki beharrezkoak ez ziren gauzak. Eta beretzat ez dira beharrezkoak ez baditugu erabiltzen. Beraz, hori diekin da, elebitasunak eragina duela ez da durarik, denek badakigu. Eta ikerketa hainitz eginak izan dira horiek erakutsi dutenak. Ikerlari batzuek 2012an egin dute meta-analisia bat. Meta-analisia bat da ikerketa hainitzen hartzea, jadanik atera diren ikerketak, eta haien emaitzen gainean beste analisia batzuen egitea. Horrek egiten du, badugula estatistikoki, badugula indar handia. Eta hau biziki hona da. Ejan nahi du gauza bat gehiago egia dela, hobeki frogatzen albaitugu. Beraz, meta-analisia hortan, ohartu ziren, hemen, berdez, dira tokiak, nun materia gris kopuru handiagoa den elebidunen burumuinean, elebakardunen burumuinean baino. Beraz, neurona gehiago dira toki horietan, elebidunetan, elebakardunetan baino. Eta horiz dira materia suriaren
kopurua eta indarra handiagoak zirela berriz ere elebidunetan, elebakardunetan baino. Beraz, horrek biziki argiki erakusten du, elebitasunak baduela eragin biologiko bat, elebitasunak aldatzen duela burumuina. Eta hori jakitea, untsa da, baina galdera da orain, ea horrek baduen eragin bat gure funtzio kognitiboetan. Ea eragin bat baduen eguneroko bizian. Eta beraz, lehenago erakutsi dizuetan burumuinaren zatiketa zohoitzen bali mazarete, ikusten alduzue hemen diren gauza, toki berde gehienak lobulu frontalan direla. Eta lobulu frontala, erran bezala, goi mailako funtzioetan erabiltzen dugu, eta batez ere konzentrazioan, eta adiketen egiteko, pixkat fiteago egiteko, eta beste funtzio eksekutiboetan. Efektu hau agerida ere beste ikerketa batzuetan, neuroirudirik gabe, eta hau da, adibidez, argazki bat, obiektu baten argazki bat erakusterakoan pertsona bati, pertsonak behar du izendatu. Hau, ariketa biziki simple bat da, hainitz egiten dena. Ohartu dira, hau egiterakoan elebidunek fiteago, azkarrago erantzunen zutela elebakardunek baino, eta horrek erran nahiko luke, elebitasunak arreta kontrolan eragina duela, eta beraz, arreta kontrola hobea emaiten duela elebiduner. Arazo bat baita, ala ere, da emaitza horiek ez direla beti hola atera. Ikerlaria initzek alako ikerketak egin dituzte, eta batzutan elebitasunaren abantail hori atsemaiten zen, baina batzutan etzen efekturik, bi taldeak berdinak ziren, eta batzutan elebakardunak hobekiari ziren, edo azkarrago erantzuten zuten elebidunek baino. Beraz, gaurko galdera da, zergatik. Zergatik badugun hain ezberdintasun handia elebitasunaren gainean, edo elebitasunaren inguruan. Eta erantzuna, ene ustez, da elebitasuna ez baitugu behar den bezala ikusten. Elebitasuna gauza homogeneoa dela erraiten dugu, baina ez da hain homogeneoa. Badakigu faktore ezberdinek eraginen dutela funtzio kognitiboetan orokorki. Hizkuntzaren aldetik, badakigu eskuratzea dinak efektua baduela, usue jaiten da ahal bezain goizik ikasi behar dela hizkuntza bat, egia da goizago ikasten badugu hizkuntza seguraski ondotik hobeki emanen dugula, eta eragina ukanen duela funtzio kognitiboengan. Baina ikerlariek biziki argiki jaiten dute, faktore guzi horiek importantak direla, eta ez dela bat besteak baino importantagoa. Erabilera maiztasunak ere eragina du, bortxaz hizkuntza bat edo bi hizkuntza egunero erabiltzea edo urtean behin erabiltzeak ez du bat ere behar eragina ukanen. Erraztasun orokorra, hau da, ene ustez ere lotua da psikologiari pixkat, zeren eta ongi mintzo bazarete hizkuntza batetan, eta balin badakizue, erreskiago mintzatuko zarete hizkuntza hortan, baina dudak balin badituzue edo hola, gutiago emanen duzue, eta beraz, bortxaz, eragina aldatuko da ere. Bada alfabetatze maila ere, eta hau berriz ere logikoa da, pentsatzen dugunean, zeren eta ez da bergauza ulertzea hizkuntza bat justu entzuterakoan, edota irakurtzerakoan, eta hizkuntza emaitea ahoz eta idatziz, eta gauza guzi horiek egiten baditugu, eragin handiagoa ukanen du funtzio kognitiboengan, bakar baten egitea baino. Burumuina manera desberdinean trebatuko baitugu, eta gauzak ezberdinki landuko baititugu. Eta ondotik zehaztasun gramatikala, eta hoen ustez lotua da ere erraztasun oroko jari, hobeki mintzo bazarete, gehiago mintzatuko zarete, eta hobeki senituko zarete mintzatzeko, beraz, beti zirkulu bat da. Beraz, faktori guzi horiek balimadute eragin bat funtzio kognitiboengan, ohartzen algira elebitasunean denak ez girela bermailan. Elebidun guziak ez dira berdin-berdinak faktore guzi horietan. Ohartzen algira, norbait, bi aur joan badira ikastolara ere, batek familian justu euskara emaiten bali madu eta batek euskara eta erdara, eta hirugarren batek justu erdara, horrek eragina ukanen du. Gainera, bizi balin bagira Donostin, dibidez, eragina ukanen du ere, ez da bizi balin bagira Madrilen. Beraz, badira toki batzu, badira gauza batzu, kondutan hartu behar ditugunak elebitasunaren lantzeko, eta gaur egun ez direnak hainbeste kondutan hartuak.
Baina ikerlari batzu ari dira horren aldatzen, eta proposatzen dute teoria hau, jaiten duena elebitasunak baduela, elebitasunarengan badirela beste gauza batzu eragiten dutenak, eta gauza horiek kondutan hartu behar ditugunak. Burumuina aldatzen balin bada, kognizioa edo pentsatzeko moldea aldatzen balin bada prozesu normalekin, beraz hartze prozesua eta ikasketa prozesuarekin, edo neuroplastizitatea, eta justu burumuinaren aldatzeko gaitasuna. Horiek balima dute eragina, behar dugu pentsatu ere, beste gauza initzek bat dutela eragina. Pertsona batek banakako elkarrekintzak dituen banakako elkarrekintzak eragina dute. Ejan dudan bezala, familian ze dinamika duten, bere ingurumen pixkat urgunagoan, auzoan, eskolan, lantokian edo elkarteetan, ze eragina diren hizkuntza nola erabiltzen den, horrek eragina ukanen du pertsona hortan. Baita ere gizartean, ze balore, ze politika edo ze sinesmen badiren. Hori seguraski jaden zunduzue, aspaldian erraiten zen elebitasuna txarra zela aurrentzat, aurrak nahasten zirelako eta hitzak ez zituzten hain azkar ikasten eta guzti. Eta horregatik, nahiago genuen aurrer hizkuntza bakar bat ikasi. Hori badakigu gaur egun ez dela egia, aurrak ez direla nahasten hizkuntzekin eta ongi dela bi hizkuntzen erakastea aurrer. Baina halako sinesmenek eragina ukandute gure elebitasun esperientziaren gainean. Eta biztan da, denboran zehar, garapena eta historiak sekulako eragina ukandute ere. Ez dut esplikatu behar gene ustez Euskal Herrian ze eragina izan duen historiak eta gure elebitasun esperientziak ze eragina ukaiten alduen. Eta beraz, gure burumuinak dependitzen badu gure esperientziaz, eta gure esperientziak dependitzen badu faktore edo ingurumen maila guzi horietaz, beraz, guk ikerlariek behar dugu lan pixkat hobea eraman, eta lan sakonagoa eraman, elebitasun edo elebidun taldean egiterakoan, zinez ikertzeko ze esperientzia ukan duten, eta halako faktoreek ze eragina ukaiten alduten elebitasunean eta beraz funtzio kognitiboetan. Eta horren egiteko, zuen laguntza behar dugu, BCBL-en urtero eta urte osoan ikerketa ezberdinak eramaiten ditugulako eta parte hartzaileak beti sekatzen ditugulako. Beraz, elebidunak zirez denak eman, hemen. Hemen partizipa webgunean izena emaiten alduzue kodea flashatuz, eta galderak baliman dituzue BCBL-aren elbide elektronikoa eman dizuet baita telefono zenbakia eta elbidea inkasean. Beraz, ez duda eta galderak baliman dituzue, eni galdeiten aldi da zue, mail bat bidaltzen alduzue, hemen pixkata handiagoa izanen da, behar ba laguntzen badu. Beraz, mila esker deneri etortzeagatik eta mila esker Chantelmo Museoari gomitatzeagatik mintzaldi horren emaitera. Mila esker dintza. Plazerrekin. Zoragarria izan da, uste danok ados gaudela. Bai. Ni galdera desente ditut, ez ditut gezurrik esango. Baina, bueno, lehenengo galdera torri zaidan, atzuko 25 urte dituzula esan diazule, no? Eta orduan ze, zure lobulo prefrontala zemuzi joa. Ede, orain garatu da, eta ez berdintasuna senditzen dut segidan. Bai, ez? Eso mar nundi, emakume serio bezala ikusten zaitut, eta oso goi mailako abileziekin, bera. Bai. Ondo, ni galdera badakat, nire bizitza zientzialari bezala, handik eta hemendik eraman nau, eta ezagutu ditut ume asko, hizkuntza bi baino gehiagorekin hasi izan direnak, ez izan direnak, barkatu. Eta bain nabaritu detela, ezakit, agian nire impresioa da, baina beranduago hasten direla hitz egiten. Hori egia alda, edo nire impresio tonto bat da? Bai, ez, hori egia da, berantago hasten dira hitz egiten, eta orokorki erraiten da hitz gutiago ikasten dituztela, baina hori da, eta hitzak ikasten dituzte bi hizkuntzetan edo gehiagotan. Beraz, hori guziek kondutan hartzen dituzunean, ez dute gaizkiago ikasten, da justu denbora pixkat gehiago behar dutela lortzeko. Baina ondotik ez da ez berdintasunik. Honekin lotuta ere bai, zuk hitzaldian esan duzu burmuina aldatzen dela modu ezberdinetan, ez? Ikaskuntzaren
ondorioz, edo adinaren ondorioz, edo... Baina zer esan nahi du horrek? Konexio berriak egiten direla edo dauden konexioen modulazio bat dagola? Hau da, sinapsiak sortu egiten dira edo indartu edo ahuldu egiten dira bakarrik? Hau nire galdera propio bada, Biak. Biak, Beti neuronak eta konexioak beti segitzen dute sortzen. Eta justu apaltze hori ikusten dugu, zeren eta sortze kopurua, da apaltze kopurua, baina pixkat apalagoa da. Da ziduridu dena apaltzen dela, baina egiazki batzu segitzen dute sortzen. Eta hau beti. Eta beharrik. Bestelan ezingo ginunke lotura gehiago sortzen alko ginituzke, eta pixkat moldatu, handitu, indartu, baina ezingo ginituzke inbeste gauza ikasi bestela. Zoragarri. Publikora begiratu nahi dut orain momentu bat, agian galderak dituzue zuek ere bai, ez dugu zertan itxaron behar, ni bukatu arte, gauza bat, egia da, altxatu eskua eta itxaron ezazue galderaren bat balin badezute mikrofonoa iristen zaizuen arte. Streaming bidez ari geha dena emititzen eta bestela jendeak ez erentzungo. Orduan, pausa bat aprobetxatuz, galderaren bat balin badakazute orain momentu ona da. Ausartzen zaten bitartean, seguro galderak daudela, beti berdina gertatzen da, ez zeate ausartzen eta gero hasi eta ez dago gelditzerik. Baina, bueno, konexioen inguruan, berriz ere. Ni ingenieritza ikasi nuen. Orduan, teknologian normalean sareak sortzen direnean eta adibidez interneta edo zein sare sortzen dugunean redundantzia pila bat sartzen dugu gure diseinua danean, diseinu inteligentean nolabait esateko edo konexio bat puskatzen baldin bada, beti bigarren konexio bat existitu dadin. Hori gertatzen da garunean, hori badakigu, agian ez dakigu, ez dakit. Beraz, bai pixkat, eta ez pixkat ere. Beraz, esplikatuko dut. Baina, egia da konexioak, edo neurona bati lotuak diren beste neurona hainitz bat direla. Beraz, neurona batek beti baditu konexio hainitz. Eta hori beharrezkoa da. Zenta kontekstuarekin hobeki ikasten dugu. Gauza bat, informazio bakar bat, lotzen ahal balin badugu kontekstu hainitzeri, erretxago izanen da berantago guretzat informazioa zorroitzeko. Seguraski gertatu zaizue, da norbaiten izena, anzten balin baduzue, erretxago da pertsona horta zorroitzea erraiten baduzue, abai, baina bera erri hartakoa da, adin hau duen lagunaren lagun bat zen, bere aita zautzen eta hola, informazioak horroituz, konexio guzi horiek aktibatuko dituzue, eta beraz informazioa erreskiago lortuko duzue. Beraz, beste konexio horiek laguntzen dute. Beraz, horregatik pixkat bai. Baina pixkat ez, zeren eta kaltetuak direnean, beraz, badugunean, deitzen dena, ezagin no deitzen dena euskaraz, baina badugunean arazo bat edo odolaren aldetik, eta parte guzi bat galtzen dugunean, adibidez afasian edo hola, kasu hortan, kaltetuak diren gauzak, kaltetuak direz, dira sekulan salbatzen ahal. Egiten ahal dena, eta horregatik burmuina plastizitateak duela erraiten dugula, da inguruko konexioek eta neuronek saiatuko direla informazioaz salbatzen, baina aldatuko dituztela haien konexioak, pixkat lortzeko funtzionamendu normal bat kaltea ukanaren. Beraz, adiko dira, albezain bat gure funtzionamenduaren ez kaltetzen, nahiz eta kalte bat izan den. Eta biztan da, kaltea handia balin bada, zailagoa izanen da, edo ez da posible izanen, funtzio berezi bat zuen berriz ukaitea. Noski. Bueno, esperantza pixkat gutxinez badago, ez? Hala ere, beti da. Gaur horrelako zerbait gertatu zait, enintzan hitz batetaz gogoratzen euskeraz, eta orduan, ez nintzen hitzaz gogoratzen. Kontzeptua hor neukan bueltaka, baina ez dinun harrapatu ez, eta saiatu nahiz erderaz bilatzen hitz hori. Eta euskeraz ateratzeko, eta funtzionatu ditere bai. Ebe hori da. Bai, ez da baina esplikatzen nahi zinen. Hori da, euskarazko hitza konektatua da erderazko hitzari, eta biak konektatuak dira kontzeptuari. Eta ez dakigu ere ez, oraindik badugunez lexiko bat hizkuntzaka edo lexikoa partekatua den kontzeptuarena, eta gero justu fonologia edo ahozkera aldatzen den hizkuntzen arabera. Hori ez dakigu. Biziki zaila da ikertzea, beraz ez dakigu nola egin. Ideiak balin badituzue. Aztu egiten zait batzutan begiratzea, baina berriz ere galderarik balin badezute esku altxatu. Honen inguruan,
Badaki Testi Blanco Lorrieta ezagutzen dezula, edo berak ezagutzen zaitu, gutxinez. Ezagutzen dut, pixkat. Eta hemen egon zan bera hitzaldi bat ematen, bere ikerkuntzaren inguruan, eta galdera bat plazaratu zuen. Zan, elebidunen artean, iktus edo stroke bat edo jasaten duen jendean, berak ikertu nahi zuela, ea hizkuntza bat, hizkuntza galtzen baldin bazen, ea hizkuntza bakarra galtzen zen edo biak galtzen ziren, eta horrekin erantzun nahi zuela, ea hizkuntza ezberdinek gramatika toki bakar baten gordetzen zuten edo ez. Badakizu ze nola dijoan ikerkuntza hori edo badakazu daturen bat? Daturen bat, baditut ikusi ditut ikerketa batzu hori buruz, eta justuki BCBLari interesatu nauen, BCBLak zinez atera duen enetzat interesgarriena edo garaian irakurri nuena, zen kasu bat, emazte bat, elebiduna, usut euskara edo frantsesa edo euskara gaztelera ez dakit, eta iktus bat ukan zuen, baina justu matematikak unkiak izan ziren, eta ezin zituen zenbakiak eman gazteleraz, baina euskaraz bai. Wow, vale. Eta nik pentsatzen dut, da zeren eta gazteleraz kondatzeko moldea, ez da euskaraz kondatzeko moldea. Euskaraz da ogoi eta amarekin, eta eragiketekin, frantsez bezala pixkat, baina gazteleraz berdina da. Eta nik pentsatzen nuen horregatik zela. Baina egia da, badirela elebidun hainitz munduaren erdia baino gehiago elebiduna da. Eta haiek badutelarik iktus bat, ebe terapietan ez dakigun ze egin behar den. Ez dakigun ze hizkuntz tratatu behar dugun, biak tratatu behar direnez edo ez, eta zein hizkuntzak eragin handiagoa ukanen duen eta benefizio gehienak. Eta beraz, holako gauzak oraindik ez dakizkigu. Batzutan biak unkiak dira, batzutan bat beste baino gehiago, biziki bitxia da eta guti ikertua da oraindik. Bai, nik ez nekin, jende berria datorkigu. Bikain, galderak baina dituzte. Ondo. Ez nekin jendearen 150 baino gehiago elebiduna zanik. Bai, 34 ustot. Estatu espainolaen pentsatuz bakarrik, katalanakin, euskararekin, gallegoarekin, asturianoarekin, horrekin egiten dugu portzentai handia, gehi inglesa, frantsesa eta kanpoko beste hizkuntza, ez? Pixkat galdera filosofiakoagoak ditute, baina oso zaiak ez dara, ez? Ni harritzen nauen gauza bat da, guztion garuna hain antzekoa izatea. Hau da, ez? Ez dakit, nola da posible hori? Bai eta ez, zeren eta so egiten dugunean nola bakizu plegadurak nolakoak diren, horiek denak ezberdinak ditugu, bakoitzak gureak ditugu, justu partekatzen ditugu nagusienak. Beraz, aldean dugun hau, erdikoa gainean, aldean hau eta hemen, horiek denek bat ditugu, baina besteak aldatzen dira, gure esperientzien arabera, behar ba, oraindik garatzen ari ginenean, gure amaren bajenean behar ba, ze mugimendu edo olakoen arabera aldatzen dira. Eta eraz, nik biziki jingeratxe maitean, justuki, hain garunak denak badituzte berfuntzioak eta gauzak pixkat berdinki egiten ditugu, baina hala ere, itxura biziki ez berdina dute. Eta funtzionamendu ez berdina gure ikasketa prozesuarekin. Eta zonan lehena baita ere liuratzen dago, ez? Osa, guztiok edukitzea hizkuntza gutxi gora bera, kokatua, zonalde konkretu baten, eta... ez dakit. Guzti, ez dakit. Ez dakit hori evoluzioan zergatik hola den, eta ez dakit jendeak hau ikertzen duten ere, baina biziki interesgarria da ere. Seguro ikertuko dutela, bai, ez dakit. Edo, bai, denean hor egotea kodifikatu horrelako, ez? Zehaztasunarekin... Gero egia da gehienek badugu hizkuntza ezkerraldean, hemen, denak gehienak eskuina erabiltzen dugulako. Gorputzaren alde eskuina, buruminaren ezkerraldeak du kontrolatzen, eta horkakoa. Baina batzuek, eskertarra izan ere, batzuek badute hizkuntza beste aldean. Eta batzuek badute hizkuntza pixkat bi aldeetan. Eta beraz badira aldaketa batzu, biziki apalada eguneko bost edo olakoa, baina gertatu daiteke, ez? Eta ez dakigu zergatik. Horregatik da neurozientzia hain interesgarria, ez? Galdera hainitz bat ditugu oraindik. Hori da. Begiradatxo bat botako dut berriz, bitu hemen ja galderak ateratzen hasi dira. Lehenengo hilaran, hasi.
Kaixo, que horror. Bueno, eskerrik asko txarlatik lehenengo. Zamakarrik esateko esan dezuena, adibidez, norbaitek baldin bakaituz bat, bizkuntza galtzeitu, no bat. Honitzan hain dela, bueno, ya bete en el Congreso de Neuropsiquiatría Reino Unidokoa zean ikastet. Eta kontauzun bate, Jesus Ramirez, dakit, sonatzen zuen, neuropsiquiatra bat. Esan zuen eukitula kaso batzuk de pacientes con encefalitis, eukiguela afasia, tegualtziala, itzeitezuela inglesez eta erderaz, eta bakarrik altzuela itzein encefalitis eukita geho erderaz, eta inglesez ez, o antrebes, bakarrik itzeitezuela inglesez, eta erderaz bai, eta etzekiela ze bazan, eta hoi, ikasten aizian ze, hoi berez ez daka logika, ze hizkuntza bat bai, eta bestia ez ze, elebidunak zian, eta hoixe, sin más. Da, justa hitz egiten nahi zinatena. Bai, hori da. Eta jaren nuen justu, eta hori da galdera ere, ea bi hizkuntzak berguneetan emaiten diren, edo ea baden gune bat hizkuntza batentzat, edo ea sareak berdinak diren edo ez, hori da dugun galdera bat, eta biziki zaila da erantzun baten atxo baitea. Ni galdetu bat nizun zuri, kaso ondan, encefalitis hori zertan datzan, ze pasatzen da, no? A ber, oso ondo baino da, infekzio bat, saldu izan, kasu honetan zan autoimmune, orduan, zure buruan, da, infekzio bat, zure buruan, zure gaurunan, eta orduan, burua inflama bezala itea, entre comillas. Bai, eta zonalde bat seguro kaltetu egiten dala, eta beste baten beste. Osa, berriz ere, horreagoaz, ez? Zonalde bat kaltetzen da, baina ze hizkuntza galtzen duzu, ez? Hau edo beste biak edo. Eta encefalitizan da encefaloa handitzen denean, ez da hori infekzioa likidoa handitzen da bat batean, eta neuronak mugizten dira, eta materia suria ere, zeren eta gauzak hanpatzen dira. Hori da burumuin barnean diren toki batzu bat batean hanpatzen dira, eta tokia hartzen eta gauzak kaltetzen. Eta usu sekulako eragina dute, eta dena kaltetzen dute, alde guzietan edatzen dira. Primeran, beste galderarik publikoan, ez? Ni bitu, galdera oso inuxente bat daukat. Neurozientzietan orain dela urte batzuk hasi nintzen, eta justo badakit, oso gutxi. Jetxago izanen denetzat. A ber, nik uste, ulertu adakadanez, homo sapiensetan bereizten gaituena dela neokortexa. Eta nire buruan, neokortexa zan, kanpontza dakagun zonalde hori. Baina gero, gaur egin dezu sailkapen bat, ez nuna ondo ezagutzen dela, grisa eta txuriaren artean, ez? Orduan, neokortexa zer da? Materia grisaren azkeneko kaparen bat, edo zer, nun kokatzen da neokortexa? Beraz, kortexa bai da materia gris osoa, beraz, hau guzia, eta beraz, buruminaren kanpoaldea, hau guzia da kortexa. Neokortexa da kortex behia, eta dira dakidanez, eta ez ditut evoluzioa ez dut hainbestelan. Lasai. Dakidanez, da azkenik garatu diren gauzak, beraz, evoluzioan baita ere aurrak girenean eta handitzen girenean, beraz, da, adibidez, lobulu frontala neokortexa da, eta seguraski beste parteak ere handiagoak dira, beste gizaki mota batzuek konparatuz, homo, neandertal eta horiek konparatuz, handiagoak direnez eta kortex hori gehiago garatu denez, ene ustez hau da neokortexa. Bale. Soiten alba duzuen iz oso kisigo hortaz. Igual medikuren bat balin badago, anatomiaz igual fuertego da bil edo. Eta, ni azkeneko galdera bat daukat, galdera desente bote dizkizut, berriz ere animatuko diot jendeari galderak luzatzeko. Baina, ezagutuko duzu Brain iniziatiba edo Brain ekimena estatu batuetan, ez? Eta beraiek nahi dutena da, burmuinaren funtzionamendua ikertu neuronaz neurona, banan, ez? Gaur aurkeztu dizkiguzun gauzak dira gehiago zonaldeen inguruko ikerkuntzak edo olako zerbait, ez? Ezakitagian nire impresioa dan edo horrela dan, baina iruditzen zait errexagoa dela gauzak ulertzea
zonaldeetan fokalizatzen garenean, neurona individualetan fokalizatzen garenean baino, ez? Bai. Agian, bai. Ene ustez ere, gero baditugu zenbat da, 80 bilioi neurona, Bai. eta 120 trilioi konexio. Ja, konexio, bai. Beraz, gauza egin nahi bozu, banan-bana, Ja, zeinek ulertu zaila dezake izanen hori, da. ez? Baina berraldean biziki interesgarria da ere, zeren eta hartzen dituzularik zonak edo guneak, zergatik hor zonaren bukaeran den neurona bat, ondokoarekiko ze ezberdintasun du, Bai. hain hurbil direlarik, baina bi zona ezberdinetan. Ez da zonak guk dugu erraiten zonak direla eta ez direla berrauzak, baina olako iniziatibek erakutsiko digute behar bada neuronek egiazki nola funtzionatzen duten, nola taldean emaiten diren, eta ea gure zonek baduten zentzurik edo ez, azkenean. Bai. Eta, bueno, beste galdera badaukat, leheno kontatu diazu neurozientzia konputazionaletan. Bai. Ez, ari zehala doktorautza egiten. Neurozientzia konputazionaletan, zuen modeloak neurona individualetan oinarritzen dira, ez? Ez, justuki. Ez, Eta oso ondo, kontatu iguzu, beharko pixka, ginuke kontatu ene iguzu. ustez, baina bai, mementuko neurozientzia konputazionaletan, beraz, neurozientzia konputazionalak da justu burumuinaren ikertzea adimen artifiziala erabiliz. Beraz, modelo batzu sortzen ditugu ordenagailuetan, eta modelo horiek erakusten digute edo teoria kognitibo batzu berriz egiten dituzte, eta modelo horiek erabiltzen ditugu, galdera batzuan ikertzeko, eta adibidez, nola hizkuntza ulertzen dugu, nola bi hizkuntza baditugun burumina, eta olako galderak ikertzen ditugu. Eta beraz egiten duguna usu da teorietatik joaiten gira eta sortzen dugu modeloa. Eta biziki gutitan lotura egiten dugu egiazko burumuinarekin eta neuronekin eta hien funtzionamenduarekin. Eta nik atsemaiten dut dela pixkat zilo bat hor, ingenieritza eta neurozientzia konputazionalen artean, eta egiazki modelo biziki interesgarriena litzateke lotzea hori. Eta egitea modelo bat teoriekin zentzua duena, baita biologiarekin ere, eta burumina erabiltza horrentzat. Ez dakit nola, zaila iduridu, baina ene ustez olako gauza bat egin beharko dugu momentu batez. Ikertzaile gaztea zean, izu baino desente ez zarragoa naiz, galdera horiek zoragarriak dira etorkizun bat garatzeko ikerkuntzan. Agian zu izan bartzera konexio hori egiten duen. Edo ondokoak, baina kusiko, zure galderak ondorengoak, pausatuko ditu. Bai. Oso, ondo. Neri galderak ja gortu gintzaizkit, hasi que azkeneko batez, botako dizuet zuei pelota, zakit galderaren bat geratu den zuen buruan, seguro, nago baietz, zakit zergatik dakazuten lotxa, bitu. Ba, hori da, hemen dakagu galdera bat. Emizi ezkerrik asko da zorionak eman egindako hitzaldiaren gatik oso interesgarria zutatu zain niri bentsat. Ni honetan erabat profano naiz, ingenieria naiz, ez dakit ezer gutxi. Baina zer ikusi, zuk aipatu zu materia zuria, grisa, baina bat daude eta neuronak da horrere entzun ditut beste hitzaldi batzutan, astrozitoak, gliazak, eta guzti hori nun sartzen da neuronen inguruan, baina... Bai, horiek dira zelula mota desberdinak, beraz neurona mota desberdinak. Nik justu neuronak erraiten ditut orokorki, direlako burumuinako zelulak, baina jasoin duzu, dira astrozitoak, dira neuronak glialak, ez dira neuronak dira beste lotura batzu, beste zelula batzu, baina dira mota ezberdinak. Nik justu erraitun neurona erretxago baita, eta ere biologia ez baitut hain ongi ezagutzen, eta horregatik, psikologiatik etortzen iz, beraz... Horrengo galdera zen zer ikusi daukaten guzti honetan, beste horiek, ze adibidez, Parkinson, Alzheimer, eta lan uste dut. Bai, hori da, eragina badute eritasun neurodegeneratiboetan. Gero zehazki ze eragin duten oraindik gutxi ezagutuak dira, alako eraginak eta alako zelulen interesa edo zergatik bat batean miskat aldatzen diren eta guzti. Badakit zelula glialak adibidez batez ere erabiltzen direla konexioetan, baina ne ustez ezin zitut gehiago lagundu hortan. Badakit eragina dutela, ez dakit zehazki nola, nik ez ditut alako gaiak ikertzen, mementuko, baina... Eskerrik asko. Nemire esker galderaren zat. Bueno, ez baldin badago
gehiagorik, bai? Bitu orain, beti berdina pasatzen da. Ez dezut eskua ditxatzen denbora guztin da orain. Lasai asko denbora dakagu, Zuez baldin batzea nekatzen, nekatzen batzea bixatu diazu. Bueno, lehen eta behin, gure ipatzeko zure itxaldia, eta mila esker. Bueno, nire kaldera bakarrik handa, askotan nire kaltratzen zaitu gaur egun kristona, batez eralako batean, gogoratu eta alako batean hitzerik gehiagoan hitz bat, ez da, adibidez, karamarroa. Nola zaten erderaz, edo alderantziz? Horrela, igual edadegatikan edo... En ustez, ez du biziki ahanguragarria iduri. Zure eguneroko funtzionamendua ez badu sobera kaltetzen ez da ahanguragarria. Gero, depende ea gertatzen den nekatua zirenean, edo zein momentutan, gertatzen den kontekstu berezi batean, hizkuntza hainitz erabili bali madituzu, edo bakar batean, eta beste bat batean erabili behar bali maduzu. Badira ahazoin hainitz, jena esplikatzeko, eta justu batzutan gertatzen da. Baditugu hainbeste neurona, hainbeste jakintza, eta oraindik gehiago berantago bizian, zeren eta denbora gehiago ukandugu ikasteko, eta ikasi dugu. Beraz, horako gauzak ez dira hain... Esker. Nosetaz. Oso, no. Orain bai ez dudala eskurik ikusten, zakit. Honekin itxiko dugu, mila esker intza. Plazerekin. Benetan plazera handia izan da, eta eskerrik asko zuei ere gertu batzeragatik, eta hurrengora arte. Ai! Gauza txiki bat esatea aztu dintzait, da bihar beste hitzaldi bat dagoela hemen Santelmo Museoan, hitzaldi esperimental bat izango da, esperimentuekin, eta interesa baldin baduzue gai honetan, mesedez gerturatu, eta mila esker, taren bai agur, eta gau hona pasa, eta mila eskerintza.